Arratsaldeon Xabier eta arratsaldeon etxeko guzti berriz ere. Urte berriarekin batera izaten ditugu halako 1000 proposamen, 1000 ideia eta zerrendaren lehenengo postuan normalean kirola egon ohi da. Baina zenbateko arreta edo espazioa ematen diogu malgutasunari, dena alda giharra lantzea, ez dakit horrela den eta horretarako New Zentrora etorri gara Donostian dagoen luzaketa sistema berritzailearen adituarengana, Iñigo Armendi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aizu, proposamen badut nire buruarentzat eta da malgutasuna lantzea. Zer egin behar dut horretarako? Berez, sistema honekin lortzen duguna da gorputza osotasunean lantzia, bai? Goitikan bera. Horren barruan aplikatzen dugu teknika manuala, bai? Adibidez diafragman, soasen, hor ikusten den bezala oinak mugituta, oinak askatzen duten tentsioa beste zona batzuk libre egiten dituzte, eta eraberian goikaldian, ikusten den bezala ere, askatzerakoan besoa dakaten tentsioa beste zonak ere libratzen ditu. Luzaketa hauek baliatzeko aparatu edo gailu hau behar duzue? Printzipalki bai, kastretxa beti uzten digu eroso batean lan egitea. Eta pertsona behar duen tentsio egokian egotea. Pertsona balimaka patologia zehatz bat, ez zaio asko itxiko. Orduan ikusi behar da bakoitza ze behar duen. Orduan horre hon behar da. Honen bestez, esan genezake edozein luzaketa edo luzaketa mota guztiak ez direla edonorentzako? Ez. Horregatik aipatzen dut, izan behar dula oso zehatza. Da adibidez, gitarraren korda, jotzen bali badugu oso tentsua egonda, posible da askatu. Tinkatu edo. Bale, hautsi. Eta oso, nola da flojo? Oso, bai. Hola balin badago, eragina ez da inbestekoa, baina bere puntuen balin badago, egiten duguna hamakaren barruan oso eraginkorra da. Hor dago. Eta arnasketak badu garrantziarik hemen, luzaketa hauek hobetzeko? Asko. Zeratikan, bizitzara iritsi ginenean, lehenengo gauza egin genuna izan zen arnastu. Eta gero bizitza berak eraman digu hildo batetikan edo bestetikan, eta gure arnasketa gaur egun pena ematen du. Hola esango dut, denak ulertzeko. Orduan, bideratu behar dugu hasierako arnasketa nola izan zen sentitu alizateko, bai? Eta gero ikusi ere bai, arnasketa hori printzipalki nondik datorren, eta ikusi beste zona horiek zenbat mugitzen diran. Zeratikan interesatzen dena da, gutxi mugitzen diren zonak mugitu alizatea berri. Lantzea, ez? Bai, zeratikan gero fascia, zuntza hori firme gelditzen baldin bada, hor gogortasun hori gero eskatzeko, amiga edo amigo, aizunik, hau egingo banu, zenbateko malgutasunean nago edo beharko nuke hemen, zenbateko prozesua beharko nuke hemen egin? Nahiko ondo zaude, hasteko, gero ni, galdetuko nizuke dakazun patologia zehatzen bat, zatikan zu berez posible duzu jeitsi horreaino, baina agian beste zona bat murriztuta dago. Igual, hanka aldiak posible dute, hankaren aldiak ondo posible dute luzatu, baina agian beste murrizketa mota bat dakazu bizkarraldean eta hori beharko genuke ikusi. Aizu, aurten 30 urte betetzen dituzu ongizatearen esparruan, 1986an hasi zinen. Denak luzaketaren inguruan? Ez. Ni hasieran hasi nintzen masajeren munduan, gero sartu nintzen, masajista moduan ere bai reunionen, eta gero, beste futbol talde batzukin, eta posturaren kontu ezagutu nunean, hau aurkitu nunean nire bizitza intzun klik bat. Zatikan ulertu izan nuen, adibidez, molestia baldin badakat hemen, ez da bakarrikan hemen kolpe bat jasan izan dudalako baizik, eta agian gaizki arnasten dut, diafragma tentxo dakadalako, eta zuntza hau tiratzen du honeaka, eta gero arazo hor dago, baina hemen sartu barria. Orduan, klik hori ikusi nunean esan nun, ostras, hemen badago zerbait gehiago, eta bakoitzaren bizitasun guztiak ere hor barruan izan da, askatze hori izan da nire helburua luzatzea baino, esan nahi dut, luzatu bai, printzipalki askatu hortakagun gauzak hor motxilan, ez?
Zuek badakizue klik egin nahi baduzue, askatu nahi baduzue eta luzatu nahi baldin baduzue, nahi zentroan, new zentroan, hemen Inigo Garmendia zuen zain dago. Eskerrik asko Xabier eta etxekoei. Plazer bat. Eskerrik asko.